Bazen behin, ama batekin bizi zen aho txiki bat. Bere aurpegi guztia hartzen zion aho handi bat zuenez, ahotsu deitzen zioten. Egun batean, ama amona ahoarengana bidali zuen, hauze esanez. Ahotsu, amona ahoarengana joan behar duzu, gaixorik dago eta espaldian ez duzu ikusi. Arezazu hotxaratxo hau eta eraman jesaiezu pastel hau, gustura jango du eta. Ahotxuk amonarengana joateko Gasteizko hainbat kale zeharkatu behar zituen. Bidean, kotxeen zarata eta pertsonen zurrumurruak entzunez eta noizean behin, lurrean aurkitzen zuen Espainietako bat edo beste amona ahoarentzat hartuz, konturatu gabe joan zitzaion denbora. Berandu zela, ohartu zenean korrika hasi zen, eta bat-batean, haranon bakteria batekin topo egin zuen. Nora zoa zain eskarra hotxu? Esan zion bakteriak. Amona ahoarengana noa, Gasteizko bestaldean bizi da eta dagoeneko berandu da. Erantzun zion. Bakteriak hori entzun zuenean beste bide bat hartu zuen, ahotsu alde batera utziz eta ahotsuk baino lehenago heldu zen amona ahoaren etxera. Reporteroa jo zuen bakteriak. Nor da? Galdetu zuen amona ahoak. Ahotsu naiz. Esan zion bakteriak amona ahoari gezurra esanez. Igo gaiutik eta etorri nire gelara, ohean dago eta. Erantzun zion amona ahoak. Bakteria amona ahoaren gelara sartu zen eta bakteria amona ahoaren ahora sartu egin zen. Ondoren, amona ahoa ondoeza deseroso bat sentiarazten hasi zen bere ahoa barrutik. Ahotsu gerozeago iritsi zen amona ahoaren etxera. Teleporteroa jo zuenean amona ahoa irekitzera ohetik altzarazi zuen, min ikaragarri batekin. Nor da? Galdetu zion amona ahoak ahots ulertezin batekin. Ahotsu naiz, amona aho. Erantzun zion honek. Korrika batean igo maitia, oso gaizki sentitzen naiz. Esan zion amona ahoak. Ahotsuk etxean sartu eta amona ahoa zutik mantendu ezinik ikusi zuen. Mina izugarria dut aho barruan. Erantzun zion ia ahotsik gabe. Baina amona, nola senda dezakegu hori? Ez kezkatu maitia, egun batzuen buruan nire onera etorriko naiz. Baina amona, sendagile bat etortzea nahi dut, berak senda dezan. Ahotsuk mugikorra hartuz, txagorritzura deitu eta ambulantzia bat etxera Jesus batean joan zitzaien. Sendagilea amona ahoari botika batzuk eman ondoren, bakteria erabat txikitzeko txerto eraginkor bat jarri zion, infekzioa ekiditzeko. Amona ahoa sendatuz, ahotxuk aurkitutako Espainietakoak eman eta ekarritako pastela gustora jan zuten.